Laugarrenean, euskal talde baten gaztelaniazko abestia. Eres tu, eres tu. Eres tu, ez? Ja, asko gustatzen zaite gainera, mocedades eta konsorzio eta bat, baina ez, kantabestu ez, eh? Eres tu, como el agua del puente. Horlako taldeak ez ditut atsegin. Gehiago edo gutxiago gustatu, argi dago, eres tu, 70. Hamarkadako abestirik ezagunenetarikoa izan zela. Ah, mocedades, bai, bai. Eta la década prodigiosa ere, bai. Como una promesa, eres tu, eres tu. Bai, gustatu. Lengo zaharra dira, baina bai, bai. Normalien gitxio jozit, jo, o al rancherak, o trikitixa, o... Bestela asko da, goi oso bolitxak. O zer, kepa junkera eta kepa junkera horrekin da. Mocedades talde bizkaitarra 1969an sortu zuten Uranga nahi arrebek. Zazpi urte geroago, 1973an Eurovision musika jaialdian parte hartu zuten Eres tu abestiarekin. Bigarren postua lortu zuten. Entzun ez harri entzut, txau, hemen begon zituen hori indala bi urte. Netako oso onak. Ja, gaztientzako igual ez, baina netako oso onak. Hemen egon zituen nuten. Baina konsortio zela. Bueno, baina perdinak. Bai. Perdinak. Baina Eres tu ezagun azkain, beste abesti asko ere oso famatu egin ziren. Sekretaria, le llamaban loka, tómame o déjame, askoren oroimenean daude oraindik. No, asko, baina oin zein izan dutu, ba? Hori eta amor de hombre, lari da, ez que nik musikaz oso txarra nahi. Asus, oin e. Bon. Mocedades izan aurretik, Hermanas Uranga zentaldearen izena eta Mocedadesen ondoren, Konsorzio. Hala ere, denek Mocedades moduan ezagutzen dute. Bai, Mocedades, bai. Aspaldi desagertu zen, baina bai. Ez. Mocedades? Konsorzio. Aspaldi, konsorzio, baina Mocedades desagertu zen. Mi poema eres tu, eres tu.